Kaixo, gaur biceps, triceps entrenamendua. Bost ariketa egingo ditugu. Erabili beharreko materiala, litro eta erdiko bihur botil eta aurki bat. 12 errepikapen ariketa bakoitzeko. Ariketa artean 20 segunduko atsedenarekin. Zirkuito osoa bukatzerakoan 40 segunduko atsedena. Zirkuitoa 4 aldiz errepikatuko dugu. Hona hemen gaurko bost ariketak. Curl biceps banaka. Curl biceps binaka. Curl eserita. Press frantsesa eserita. Eta press frantsesa zutik. Just me.